Ura isuririk sorginen bidean, doaina bildu dut bazko arratxean. Ura isuririk sorginen bidean, doaina bildu dut bazko arratxean. Gau ez maginuzu, egunez oreina, etxeko zakurrek xerkatzen dutena. ¡Joder! ¡Soy bonita! ¡Kaixo! Kaixo. ¡Soy música! Ongi. ¡Oh, no! Bai. ¡Merece bonita! ¡Abestu duzun! Ai, mi esker. Bueno, ezagutza genuen abestia ez da Magi abestia Benito ere. Abestatzen bai. Abesten Bai. eta zemur zaude. Ondo? Ondo! Bai. Ez dizut esan lehen, baina zerbait ulertzen eberiazu galdetu lasan. Ados. Bale, Ados. edoia ebenterikoa ez? Bai. Bueno, familia zati bat orazumua, orazu ebenterikoa. Bai. Nola hasi zinen musika munduan? Txikitan familian, gitarrista, bajolariak, aitona Salamankakoak txistua jotzen zuen baita, bueno, hor grina bazeon. Aita metalerua, anaia bai. Bai, eta jolasian, eta gero azkenean musika eskolan, bueno, jende asko bezala. Eta urte desienten du nintzen hori hartzungo musika eskolan, baina gero utzi nun. Nazka hartu nion. Nazka. Bueno, nazka ezakiten, ez dago presio asko zan. Bakizu nola dian konservatorioen zea horik ez? Presio hori eta pixkat urrundu nintzen. Beste ikasketa batzukin nituen, eta gero bueltatu nintzen, baina pixkat kasualidadez. Mikel Azulon, antzeun piano zahar bat, jolasian, pixkat hola. Zer eman dizu Mikel Azulok? Jo, egia esan... Gatu, eske lagun bat... Mikelako lagun bat bere buruaz beste egin duela gutxi. Bueno, emozionatu ona da, eta naturala. Lagun asko eta... Kriston esperientzia. Bai, Bai. Uf! Ona dute dena, ingea, onako dira momentu hauek ateratzea. Eta nuniratu atxe. Bueno, Abizena Hernández eta... Bale! Abizena Hernández eta lagun bat, bi doia kuadrillan, eta orduan batzuk Abizenetik, hasieran Hernández, gero H, eta, bueno, pixkantola... Ebenterian joan enegoatzen izenaz baina beste espazio batean ere egon zehar. Edo egitasmo batean edo. Errenterian, egitasmo ezberdinetan. Bat indio rock, antolatzen da musika jaialdia Madalenetan. Barruan egiten da jaialdi txiki bat, egun batekoa, kontzertu pila bat jarraian, eta indio rock hor parte hartu izan den. Ez dakit, gero Mikelan ekitaldi ezberdinak izan India, herrien astea, lupa, estena jaialdia, hola egitasmo
Bai, herriko egitasmotan, oso musikan ere naiz dimensio ibili naiz laguntzen, bueno. Oiartzungo musika eskolan ere ibilitakoa zera, ez? Bai. Eske urte asko Oiartzunen handu nintzen bizitzen. Jaio nintzen Oreretan, 8 urtekin Oiartzunean. Bueno, naiz pixkat bi herritako... Miragordo. Bai. Ez zera batekoa zein. Bai, nungoa zea, zakit. Segun eguna. Errenteria Oiartzun, punto. Hor saldea. Nuk esango nuke minasekoa. Minasekoa. Minas, biherriak, batzen ditu miragorriak. Bai. Zergatik pianoa? Egia esan... Ez dakit esaren zergatik. Nik uste dela kasualidadea. Igual aitak gitarra zakan da min ematen zian behatzean, eta teklato bat ere bazakan eta horrek etzian minik ematen, orduan. Osea, oso modu praktikoan. Pianoa lauagoa da, Eta ondo jotzen da, nahiz eta ez jakin, soinua polita da, ala ere. Ama boizan urte zenitula izendapen bat ere lotu zenuen, Bai, hori izaten zen presio handia. Bai. Horre Donostiko udaletxean izaten zen nazioarteko lehiak eta pianokoak eta da. Bueno, nik uste jarraitzen dutela. Eta bitan aurkeztu nintzen eta bitan eukin epamena, baina izaten zen presio handia eta egia esan ez dakite. Ilusioa egiten zizun, irakasleak zugan sinisten zulako, baina gero beste batetik, bai. Aitzekin diskoak atera dituzu, lehenengoa lehena, izeneko hori erresa da. Hori erresa da. Eta aitzekin lotutako pixka txapala ez ezateko jokutxo bat prestatu, Bai? Hori, hemen dakago kubo bat atu lasai, eta hori daude papel batzuk. Eta elkarrizketan zea jungo gara papel horiek ateratzen, irakurtzen, eta zuk zango ezu nahi desuna hori gugur edo zertan edo zer sentitzen duzun ojaltzen duena edo nahi desuna. Ja, intribulisa daukat. Hartu bat eta irakur. Venga, ba. Hobe, Pampiña. Zer da Pampiña? Pampiña. Jo, zer da Pampiña. Ni txikitan oso panpin gutxi eukin ditun. Gehiago baloia eta hola. Egia esan. Baina, gizarteak Pampiñakin jolastea nahi nindun, o Pampiña izatea nahi zuen, ez? Eta, bueno, zer da Pampiña? Eske... trampa asko. Trampa asko? Emakumeentzat bai, trampa asko. Bai. Eta gian horiek zuge diskoetan landu nahi izan duzu musikaren bitartez, ez? Bai, hoi da. Eta, bueno, azkenen... Bai, ze punturaino, bueno, askatasun, norberaren askatasuna, zenbateraino gera besteen panpinak, bueno, besteen nahietarako, besteen jolasetarako, bueno, zakit. Osnarketa asko egin daitezke panpina hitzarekin egia. Esan dugu panpina, utzi hor papela, gero jaizko dugu. Eta eneko dantzariak dinara egin duzu
gauzak ez. Bai, pandemian eskatu ziguten nola udaletxetik bideoa egiteko eta musikarekin lagundu nun enekokindako pieza bat, bai. Eta YouTubeen dago, ez dakit konkretukin nun, baina hortik dago, bai, sarean. Eta enekok, nok eskatu zizun pieza hori iteko? Pieza lehendik baneukan, eta eneko bera aukeratu zuen nola planteatu zitekeen bere piezarako, orduan, hola moldatu zen bere enekok esana gutxi gara bera zer ikusten zuen eta nola ikusten zuen. Ikuskizunetan ere egin dituzu musika ikuskizunetako orkestekin. Ja, orkestakin behin, bai. Mikel Azulon, hori jende marabilloso asko ezagutu dut, eta horien artean Metro Kuadroka eta... Hori da, leheno ez zaidan ateratzen izan Metro Kuadrokako irakurretela. Bai, Metro Kuadroka eta... Gero, junez jende gehiago zautzen, Miriam Pérez Casabon, dantzaria, eta beste artisteoko jendea, ez? Bai antzerki eta dantzakoak, eta bai kolaboratu izan dut musika egiten, batzutan zuzenean nengoen, beste batzutan ez, eta orkestarena izan zen, zerbait niri okurritu zitzaidana, hasi nintzela idazten orkestarako, pandemia eta gero dela, hasi nintzen idazten orkestarako, nire denbora librean, eta gero eskaera egin nuen, eresbilen musikastenea enkajatzen zuen, eta baietzen enkajatzen zuela, eta horra aurkeztu genuen kontzertu osoa, orkestarako nik idatzia, Eta nola okurritu zitzaizun horitea? Ez dakit, batzutan denbora uzten bali dugu aspertzeko, hasten gara gauzak iten, Eta, hola, sinitzen ni jolasian museskore programa ezautzen nun, dala librea, edo zeinek erabiltzeko, eta kodigo librea, eta sinitzen jolasten, banitulako piano figurak eginda, eta horren baitan hasi nintzen idazten beste orkestak zer egiten zuen, eta hola, jolasean. Eta gero hori ekintzaga egon batea ez da erresa izango, ez? Ez, hori izaten da zaiena. Bai, eta bere denbora hori pandemian hasi nintzen lehenengo idazketak egiten eta kontzertua izan zen duela 2 urte. Orduan batekin hitz egin, besteekin hitz egin, nola ikusten zuten eta horrela. Eta gauzatu zen, eta ederra izan zen, eta horrei esker, orain daukat beste enkargu bat, orkestako kantu bat egiteko, 3 minutuko kantu bat egiteko. Aixoke, etxeak eduzu. Denbora asko ez dakat, umiakin eta lanakin, baina bai. Ateako dau beste gomelo. Baso amarra. Zer zaituzu hori buruz? Mira, hitz hauek Peru Galbeterenak dira. Apa Peru. Eta... Peru oso baziloia da. Eta... nik asko jotzen dut erderara, ama hizkuntza erdera daukat, eta... Bai, amak etzun euskeraz hitz egin, ez dakit, garai hortan bakizu. Eta aitona euskalduna izan da ere, bira. Eta... Gero Osaba izeba gazteenak, hasi ziala ikaste, baina nire ama zaharrenetakoa da, eta... Eta,
zesango, baso, edertasuna eta barro, lokatza, bizitza, ez? Lo bueno y lo malo. Bai, igualmente partekatu dituzu proiektuak eta zemuz. Ondo, laguna gera espalditik, bai. Egia esan, ezagutu ginen Zumaiako festetan, parrandan, autobusean bueltan, Usurbilgo autobusean. Gau pasan edo ez? Gau pasan. Konpartitzen genuen bidaiatutako herri bat zala Bolivia. Aurreko urtean justo Bolivian egona ginen, eta bai bea eta bai ni, baina babetza beraldetik. Eta hori izan zen eskusa hitz egiteko. Eta hola hasi ginen, eta gero gelditzen, kantatu nire piano kantuen gainetik, eta gero Sara beste lagun bat margotzen zuen zuzenean ere, eta hasi ginen hiruak egiten kontzertu txikiak, eta gero horrela, lagunak ditugu partekatzen ditu, esan nahi dut, ezagutzen ditugu laguna asko biok, eta elkarrekin jungera proiektuak konpartitu, hasi gera, esperientzia horiek. Kontzertu horiek egiten dituzunean edo zituztenean, zuek atzea sortuta zegoen edo ez? Ez, lehenengo diskoan ja Peru dago. Bai, kantuak eginak nituen, baina diskoa grabatu gabe. Eta kantuak eginak nituela, orduan ezagutu nuen Peru, eta proposatu nuen, porque hasiera baten nire kantu guztiak zian pianoa bakarrik, hautsi gabe. Eta proposatu nion kanturen batean ea nahizun zerbait kantatu gainetik, eta diskoan azaltzen dira bi bersioak, Peru gabe eta Perurekin. Bai. Eta zu nola sentitzen zinen saio horietan? Bueno, niretzako kriston esperientzia esan, eta gero Peru erreza da. Erreza da. Bai, erreza da. Eta orduan, dejándonos llevar, no sé. Bai, biok eta kazoute gainera musika esperimentalaren kutsu hori edo. Bai, ezakit, gustatzen zaizkigu gauza bereziak edo, bai, ezakit. Batzutan bilakatzen da un poco de efecto profesional, Bai. Gero zintza, kontzertu normal batea eta disfrutatu eta dantzatu eta bastentzea, Zure diskoan erabakita ekoizpena eta dena nola antolatzen dituzu, zergatik okrez banago autoprodukzioetan hasi zinen, ez? Bai, lehenengo diskoa lagun batek lagundu zidan, Oskar Manso, bera juntzan zoom grabadora batekin, da hola pianuan, grabatu zidan, super simple. Hori editatu zuen berak, bion artean olen genuen, da hola tal cual. Bigarrenerako Ander Fernandez laguna engainatu genuen, eta azpeitira ekarri genuen instrumentu guztiak eta bera grabatu zuen. Eta bigarrenean inkluso elektronika pixka sartu du hirugarren diskoan Anderrek. Zuk abestiak konposatzen dituzunean, zer helburu daukazu, edo helburuetako bat asko badia. Egia asko daude, bai, segun. Bai. Batzutan igual bilatzen dut jotzeko lasaitasuna ematen didan mugimendu bat, eta soinua ederra baldin bada, hori errepikatzen dut. Beste batzuetan egiten dut gehiago intelektualki, hemendik jungo da, eta gero saiatzen naiz hori pianoan jartzen.
segun, beste batzutan entzun dut zerbait, eta saiatuko naizolako zedantzeko zerbait ite, bueno, da segun. Zure bestiak, entzuten ohatu nahi oso letra gutxi daukatela. Zergatik. Ba, ni ez naiz atrebitzen asko idaztera, eta ez dakit. Eta orduan azkenean da pixkat erosoen sentitzen naiz musikarekin, instrumentuen soinuekin eta igual hitzakin ibiltzen naiz pixkat patosilla o kosta egiten zaidala, orduan bueno, eta gero hori azkenean Elia Milanek idatzi dizkit batzutan letrak, Peruk ere, baten bat nik, baina, bueno. Ez da ausartzen. Ez naiz ausartzen. Eta juten naiz idazten, eta azken aldin hor idazten, baina ez dira konbentzitzen, ezakit. Bueno, baina ausartuko zera beste papeltxe bat, eta a ver, zera kauen hemen. Nikin dezake galdera bat? Ba, Nola nahi dituzunak. Nola hasi zinean bideoak egiten? Ba, hasi nintzen, lagun batek, esan zirelako YouTubera izteko. Benetan? Ba, eta ni enekien zetzen YouTubera, eta botenion YouTubera bat nahi bideoak ikusten ditudalako. Eta bera, ez, YouTubera ez da egiten dituenak, eta hola sinitzen. Benetan, lagun batek xirikatuta. Bai. Eta bai, oso eskertuta nago lagun hori eta hemenago zuen altitxogak ezagutzen. Ke guai. Eta kubiko dugu zehaz. Arnasa. Arnasa. Ba, arnasguneak bilatu behar ditu. Bai. Bizitza frenetiko honetan, eta ez dakit, bai, arnasguneak. Izan aixian, izan denbora nola egin, o incluso bizitza antolatzeko moduetan ere, arnasguneak bilatu behar ditu. Qué filosófica estoy hoy. Baina hola. Jendeak izango duen, bi filosofo. Bai. Ingenieritza ikasi zenuen, Cosa, Zergatik. Zergatik, irakaslei galdetu behar diegu hori. Debe txeko irakaslei. Ba, eske, bakizu nola dan, ez? DBH, matematikoetan eta fisikan hona zea, venga. Ze karratu da den bizitza. Eskolan behintzat, ez? Eta, hola zan. Eta marraztea ondo ematen zitzaidan, pues ala. Claro, ze arte ederrak no es práctico, ez? Polita da, Claro, baina esan nahi dut. Eskolaren ikuspegitik, gurasoen ikuspegitik, bueno, bada... Eta okibide bateako, te cuento, Pues imaginatu, karrera maitu, nik uste, urte bete ondo nintzen saiakera egiten horren inguruan lana topatzen nuen, kriston krisia zen orduan, eta dana esan hon, kele den, eta nire familia mehan, ¿cómo? A ver? Me voy a Bolivia, ¿cómo? Bolivia gajun zinen? Bueno, Jaurlaritzako kooperante proiektuak ez badia 3 hilabete juteko. Voluntariotza. Voluntariotza. Eta uste non que iba a hacer pozos. Y me llamaron para ir a una música escola en el Amazonas. ¿Egita?
bueno, baina sekulako esperientzia. Bai, ondo inon. Osea, eskerrak, imaginatu kafen lan egiten, tío. Bueno, zengo dut, es lo que hay la vida, no? Baina musikaken jarraituko zenune, ni segura Bai. A ber, gero retomatu dut, eta hauen beste ofizio bat daukat. Ez da ingeniera lana, baina titulo horrek balio dit lan hori egiteko, eta bueno, pues ya está, ez. Osea, oso baliagarria da tituloa eukitzea, ere. Ba, ni beti esatzen jendeai, gutienez egin unibertsitateko karrera bat, mesedez, gutienez, gero beste zebaitetara dedikatu garen, baina egin karrera bat, ze igual langabezin gaitetzea kajoira jun, eta esan hemen daukat nire titulua. Bai, egia da. Bai. Bai, nahi balio izan dit, egia da. Kontzertuak, hemen dituzu kontzertuak, bai, ez? Eman ditut kontzertuak edo haber baditudan? Haba, hemen dituzu H bezala. H bezala, bai. Eman ditut bakarka, eman ditut Peru eta Sararekin zuzenean, hori aspaldia, gero laukotean ere, eman ditugu, bigarren eta hirugarren disko aurkezten, bakarka ere berriro, bai, egin ditut, bai. Nola antolatzen dituzu bakarkako kontzertua, oso zaila izango da udaletxeekin, kulturunekin, hori dena mugitzea, ez? Bai. Egia esan azken aldin lan hori egitea ez dut beste maite, orduan ez dut egiteko. Orduan kontzertu gutxi egiten ditut. Baina, bai, azkenen, bueno, ez da erreza. Azkenean zera una desconocida, una frikia que hace música rara. Bai, eta egia esan bastante, osea, babes dexente euki izan dut, espero nuenerako, osea, bai, egia esan, bai, ez dute, ni iten dudan musikarako, nik ez dut espero eukitzea ez dakizen bat fan, azkenean niri frikadak egitea gustatzen zait, orduan, da baloratzea, orduan frikada, ni frikadak egiten jarraitzen dut, eta hala ere beti topatzen da programatzaileen bat, gauza bereziak programatzea gustatzen zaiona, egiten duela jaialdi berezin bat ola garaikidea edo dana, eta, bai, osea, badaude batzuk, bai, eta... Aterako da, venga, ba. Aixen. Kali. Zer da Kali? Kali. Bueno, asko ez dakit, da hori persona mitologiko bat Indian, eta da kolorez berdinetan dago irudikatuak, urdinez edo gorriz, baina bueno, asko, badira irudi batzuk daukatenak gizon baten burua lepoa moztu eta dana odolez bete, eta un poco demonia, bai. Oso... Bai, un poco gore. Orola, Bai. eta zaketan duzizu atentzioa abesti hori egiteko. Zeono, barneko amorruaren irudikapena bilatu nahi nun pixkat, baina aldi berean ere fantasia, ez dakit, dira sentsazioak, ez da zerbaitola definizio exacto bat, ez? Bai amorrua, bai fantasia hori bat batean, ez dakit zenbat esku, efektu visual hori, kolorea, gorria, urdina oso primarioak, ez dakit, hortzi den eta bueno, emakumearen
boterearen erakusle, figura izan da, bueno, zergatik ez, hemen Mari errebindikatzen dugu, edo la mia. Emakumea gainera. Claro, eta, pues, irutu zitzaidan, kali, bai, gaina, duela gutxi irakurri dut gerora gaina, Mitu Sanjalen Identity liburua konsonik atera zuen, erderara ekarri zuen, ze da neska bat Alemanin bizi dana, bere ama polaka eta aita india, bueno, alako zerbait, baina Alemanin bizi da. Eta justo pertsonaiak novela horretan hartzen du kali bere como su diosa, como su referencia, bere... Jainkoa bezala. Bai, eta ematen diona, bere, zakit, Jesus, no, empoderamiento horretan, ez, zakit, berarentzat da bere referentzia, kali, ez, eta guk agertu dezakeguna hemen sorgina edo, ez, Familiak zer esaten duzu guzti honen inguruan? Nik uste batzutan gutxi esaten dutela batza ere. Batza ere, ez? Nik uste sentimendu oso kontraesanako dituzte. Ba. Seguruenik batzutan esako dute, wow, ez? Telebistan azaltzen zeanean, edo batean zakize kontzertu, orkestakoa jende peia bat eta horrezan, wow, zakize. Eta gero beste alde batetik, egunerokoan, ze suposatzen du ni nola nahi zen, igual esango de, bueno, Idoia ya está ahí en su pedo, en su mundo, venga, tampoco, no le voy a decir nada, le voy a dejar. Orduan da, nik imaginatzen dut hori, sentimendu kontraesankorrak eukiko dituzten. Ya está la friki de mi hija. Aterako dugu beste bat. Venga, ba. Abez tokatzea hauen. Nola ez erotu. Hitzen jolasak. Bale? Bai, nola ez erotu. Erotu edo erotu, lokotu, erdera ere hartzen du, ero, lokotu, o erotu, o enloquecer. Bai. Niretzaka badaka, ez dugu kontenitzen nahi, ezagutzen duzu musego. Bai. Ezke, antzapila badakazute egiten duzuena, eta guan esan duzu, ego tu, loko, tu, eta ja, esan behar diot. Bai, egia da mursego, gainazken aldin gero eta gehiago, da jolasten nintzen gero eta gehiago, bai. Eta niretzeko izan da referentzia bat. Hori azkenean ni baino lehenago, zarragoa, helduagoa da. Zarrago helduagoa, bai, lo mismo. Bakatu, Eta, bueno, ni baino recorrido gehiago dauka, orduan, niretzako referentzia bat izan da, eta bai, ezagutzen dugu. Juntatu behar gara, abeze iruditzen, atea daiteken emaitza, juntatu behar gara, pegu gabete, musego, zu eta ini. Venga, dale. Eta da, egokeria muntatuta. Venga, ba. Nik uste baietz. Bai, eske, eta hori guai dago. Ze gaina, gizonei permititzen zaizue igual frikiak izatea edo txorakeriak esatea, baina niretzako mursego maite, hori da ematen diana, ez? Esaten zu, hori bera albaldima da izan, zergatik ni ez, ez? Eta orduan askatasun hori ematen dizu. Esaten zu, nik utziko nire frikada teatzen, edo nire erokeria. Bai. Nume abertu dituzu diskoak. Ba, egia... Bakatu.
oso kaseroa dana. Bai. Lehenengoa musika eskolan, errenteia, bigarrena Azpeitiko bandaren entxegu gelan, eta hirugarrena hori Borderlineen, Hendaien, eta azken orkestakoa hori Lekona fabrikan. Nola kontaktatzen zu alako estudiokin, suposatzen izan diala bestelako gauzetan aditu zehalako edo kolaborazioetan. Ja, ez egia esan, berez estudioak ez dira horretarako, ke ba, musika eskolakoa da gela bat pianoaken. Claro, ya está. Bandako, Azpeitiko bandako entxegu gela, beste gabe, Dinamoko sormen beka eman ziguten eta hor grabatzen utzi ziguten ondoan dagoela. Eta Borderline lagunak dira, Borderline da Mikel Azulo bat Hendaian, guretzako. Orduan, Borderline lagunak daude hor, bai. Atrako da beste, zema gelditzen ja. Hiru, eta beste, ama. Temon. Askatu, venga, ama, zera ama, edo zu zera ama, edo. Nire Nike baki jolazten itzekin. Que no se diga. Bai. Ama. Ze gauza, nik uste imaginatzen nuna zela ama izatea... Besteiga, Zara beste gauza bat. Eta gaine kantua ama izan baino lehen sortu genuen. Elia ere etzan, ama, eta berak idatzi zituen hitzak, eta nik musika, eta biak ez ginen, amak baino imaginatzen genuen, ze suposatzen zuen, ez izan ziteken. Bueno, horiek jolaztea da, Egia da. Baina ama da denbora eza. Bai. Bai, da, ez dakazu denborik ezertako. Hola da. Bai. Ama sortu zenuen kanta eta ama izan zinen. Bai. Horren ondoren zuk egindako kantak zebai suposatu duzu. Nik uste, niretzako ez da zahartu, hitz egiten zuelako gehiago, ama izate horren hausnarketa horretan. Izan bai edo ez, hausnarketa horretan hitz egiten duelako. Orduan, ondo zahartu du. Bai. Zenbat taratzen duzu disko bat, ekoizten edo ateratzen. Segun denbora. Ontara nengoenean bakarrik, igual urte bete. Astintzeanetik urte edo urte eta erdi. Baina noain beste lan badakatela eta gume badakatela, auskala nahiz beharko den urrengo diskoan. Eo, nasketak eta zuk egiten ez. Ordenagailuakin naiz oso abila. Ez. Keba. Badakit, baina. Ez, keba. Oida, teknikariak. Bai. Teknikariak. Oida. Bai, hortarako beti Ander Fernandez. Ander. Aterako dugu bestean. Zuk editatzen dituzu bideoak? Bai. Bai, benetan, Baina tope, superproa, en plan... Que fuerte. Bai. Eta zu bakarrik ikasi duzu? Bai. Benetan? Beho egin ditut kurtsoak eta zune udalekutan ere egon nahi. Benetan? Eta Hemen Larrotxen olain dituzu? Ez online eta hola gehiago?
bai, gehienak kanpalekutan hor ezagutu du museo gainera eta bai, Vale. eta bai, zenea asko gustatzen zait, eta Bai, begira beste galdera bat eginen duzu, ez litzaizuke gustatuko badakit oso zaila dela eta amestea dela, baina pelikula batentzako musika egitea. bai, gustatuko litzaidan, Bai. bai. Nik uste dut azkenan. Bai, a ber, egia da esaten dutela industria oso bortitza dela, Bai. Osea, lan egiteko moduak eta bai, omen da oso bortitza, baina bai, gustatuko litzaidake egia esan, Baina, Nik uste. dakat gogoa eta zinelekun uste ez genula behin egin pelikula bat musika gabe ikusteko gogoa daka. Pixka bat ikusteko diferentzia hori ez. Egia da, onartuko dizut, a ber, egunerokoa, pues denek, osea, zena dut, palomita jaten ditu, asko zena ere, zine azkarra edo serie azkarra, hori pila gustatzen zait. Baina gero, hola, disfrutatzen dut asko musika gutxi daukan zinea. Edo, oso perkut, eske, mira, adibidez, a ber, Euskal Herri mailan adibidez, Ondarraoak serieko zehaintzunean Aitorrek, hori asko gustatu zitzaidan. Baina hori igual izango litzateke bastante musika o bastante koltxoi nire ustetan. Baina, nire gustatzen zaizkit, pelikula hauek dauzkatenak perkusioak eta hori bakarrik dela eta oso berezia dana eta bai, hori gustatzen zaizkit. Nola zen pelikula horik era solo un plano Nueva Yorkeko teatro batean, hori gaina zinetan zegoen. Ez daukut. Ez dakit, baina musika ditutu, eske perkusio asko gustatzen zait niri. Hemen. Ahotsa. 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 Ahotsa, onta zapagute, zer da ahotsa altxerentzako, edo iloiarentzako. Ahotsa. Zer da ahotsa altxerentzat? Asko lirikotik. Bai, garrasiaren hori, ez bai. Igual bilatzen dugu asko Peru oso jostaria da hotxekin eta hori kontagiatu dit. Bai, benetan, azkenean hori kontagiatu dit, nire goztu. Bai, igual zain naiz, hasiera ni nengoen harmoniakin atop, ez dakiz eta Peru batean erakusten dit kantu bat, donde mete acordes que no tienen nada que ver de la misma escala eta ni estoy influenciando. Ahora da, kontua, O sea, nos retroalimentamos. Eta superpolita da. Eta da bilatzea ahotsean soinua. Zena ere, como eta berdina edo hori pixkat, badugun lagun bat butu egiten duen eta. Bai, da ahotsean bilatzea como hori da garrasiarena, ez baina como Osea, azkenean da bilatzea emozio edo soinu aldetik zera hori, joku hori egitea. Eta gainera, ahotsa desentonazio horrekin afinatzea, desafinatzea, pixka faktore bukal horiekin jolastea, ez? Bai. Bueno, hori oso Peru da, bai. Oso, nire egintzen zu bezala demonstrazio bat eta. Bai, da hor la linea fina. Gaina zailagoa da desafinatzea, afinatzea baino. Bai! Naita? Bai,
Ja, izutzen egon ere bai abesten, eta eskoetan desafinatu nahi gabe, osea. Nahi eta desafinatzea super zaila da. Baina ikastea edo ez. Esan nahi den, zu behin da, imaginatu, etxea konturatzen, konturatzen geha desafinatzen dugunean, ez dakigunean kantatzen. Orduan, pues, nolabait ikasten juten geha, eta ja, venga, ondo abesten dezu edo afinatzen dezu. Bale, behin ondo afinatuta, zatizu, hoi saiatuko naiz desafinatzen. Osea, zai egiten da. Osea, belarrian inberrezu disoziazio puntu bat, non ez dezu entzuten afinatu behar dezuna, para poder meterla, bestela, no puedes. Bai, osea, buruan inberrezu olako... Bai. Nahi maten probatu desafinazioaren duo bat zenek ere abesten ditut bekioak kantei ahotsak entzun nire jartzeko batzutan letra originala respetatuz eta beste batzutan letra kendu nik idatzi eta letra horrekin abestu. Eta normalean duo, claro, bakaka ezin dezu duoarekin, baina grabatzen badezu duoa egiten dut bat ahotsa honekin pixkat agudogoa edelako eta gero setzioz bajuago grabea. Mira, hotxak dizkiozu, que guai. Batzutan gertatzen dena da, igual, oiko struktura batean, zailagoa dela jolaste hori egitea, desafinatze... Ez dakit, pixkat ere jolastea desafinatze horrekin behar duzu kantua bera eukitzea ere zerroa, ez dakit, Baina, que guai, Bai. Que guai. Eta nola kentzen diozu ahotsa, zer da, programa bat ia batekin nola ahotsa kentzen dio? Bai. Ez que ni ordenagailuak no zegoena, tío. Urtetia da, baina bai, aspaldi. Apaldituk deskubritu nuen eta justo bikote baten alemana hautsi nuen eta esan benga kontatzea eta besti bako ditzaken bideoklip bat grabatzen. Pixka produktua osoagoa izateko eta... Ondala. Bai. Bezaleko dut. Bai, dali. Alteako dugu. Azkena. Teko eme puta. Jende asko ez da konturatu kanta Spotifyen daula, egia esan. Nuka Spotifytik hartuet. Bai, baina jende asko ez da konturatu. Hau izan zan... eski bakizu nola abolizionismo eta... Eta naho... Ezakit, justu izan zen hor garai bat, notizitan da, hola, oso... Zan como, benetan, estamos discutiendo... Ezakit, nik hain argi daukat, beraiek deziditu behar dutela ze behar dituzten, las propias prostitutas tienen que decidir qué hacer, no que venga aquí la moralista, hain argi hori, ez dakit, bai. Eta atera zitzaidan. Eta, onartu behar dut, ere, tentazio handia izan zala, ze justo kontzertua, orkestakoa, izan zen, Eresbil, instituzioa bera ezagutzen ezu Eresbil, iten duela artxibo de musika. Da oso tradizionala, bale? Konservatorioen ideia horretatik, eta... Osea,
gauza oso interesgarria daude, ze ni jun izan ez, liburutegia dauka, eta jun zaitezke partiturak ikuste, eta niretzako merezi duen zerbait da. Baina gero, bueno, tiene un poco de caspa. Zergatik? Caspa en las formas, esan nahi dut. Ba, oso korrektuak dira. Ja. Eta, no, o sea, como les pasa a ellos, les pasa a muchas instituciones, O sea, esan nahi dut. Ulertzen dut, nola iristen da nolako leku bat hori izatera. Baina, bestaldi berea, pues, lortu nun ni nire makarrismo puntu txiki horrekin, beraien festivalean kontzertu bat egitea. Eta naiz eta orkestarako kontzertu bat egin ni punkia naiz, en el fondo. Orduan, erabiltzen ditu los instrumentos de la élite, vamos a decir, o de los pijos, vamos a decir, baina para hacer cosas raras, ¿no? Eta batean letra hau horrentzutea jakinda, ongo zala jende konkretu bat, gente de corbata. Orduan, iruditu zitzaion oso aproposa. Eta, jake kontzertu osoa, feminismoa kontutan hartu, eta, bueno, ematen dugu hain dan hau berala feministak eta jazta, ez? Baina, bueno, batzutan, pues a los moderados de corbata, pues batzutan se ponen con moralismos católicos a decidir vidas ajenas. Eta, pues me daba la gana de... Eta hau nik idatzi eron. Erderaz, nik idatzi eron. Claro, eske nahi erderaz erraza botatzen zait. Orduan, hor dauzkat kontraesanak, ze nik euskaraz idatzi nahiko nuke, baina erderaz atatzen zait, baina nahi dut euskaraz, baina gero... Eta azkenean ez dut idazten. Eta baina hau erderaz idatzi nu eta nik idatzi nu. Bueno, bukatu dut, papelokin. Ze musika entzuten duzu? Zer nahi zu, izen batzuk esatea? Animatzen bazera, bai. Vale. Hola ederrak, adibidez, atzo justo Agnes Obel entzunun, Dinamarkako piano jole bada. Agnes Obel. Hola da, oso ederra, vale? Raruna, adibidez Marina Herlop, katalana dela, pianista ere bai. Hori da, Raruna, me encanta. Rara ella. Eta gero erritmikoki, Juana Molina. Juana Molina, argentinarra, asko gustatzen zait. Nukateko bat okabenga botakoen. Idoia da, edo idoia atxera. Zelako! Lakuan zertu gehan. Ja, bez, eta idoia da. Esan nahi, idoia zazpi urtekin, idoia hogei urtekin, idoia berrogei urtekin. Obeste gako bala, gainea, osea. Orduan nik usteet atxe dala idoia momentu eta egoera konkretu batzutan. Osea, talde bat gehiago da. Zer gehiago? Talde bat gehiago da, osea, atxek. Gehiago da ni beste hori da. Osa, modu artistikoan. Naiz eta taldean jun batzutan, azkenean da nire pedrada, orduan. Baina, ezakit. Dirudi ezakit ze urtetik aurrera, ja naiz idoia atxe. Zera, edo naiz, ja hola dala, ez? Bueno, batzutan ere esaten dut, atxe, fuera, eta naiz idoia orain momentu honetan, ez? Zakit. Komentatu dezu ume bat
dakazula, hau bat. Bai, 3 urtekoa. Iruteko. Akatuko dira zu galdera honekin, baina zuk emango dizkidazu azalpen osoa. Zer entzun nuen? Zer egitea gustatzen zaizu zure denbora librean. Librea dutenean. Horregatik. Badakizu zer da gehien gustatzen zaidana? Zer? Lo egitea. No. Abar, oso. Falta daukat, orduan. Hori gertatzen da. Aizko esenatzen da umea. Ez da inbeste hori. Oso intensoa da eta oso nekagarria. Orduan, orain nekatutan ez da lo egin edo alperkerian egon. Bai. Egia da, egun batzuk, esan nahi dut, zerbait egiten hasten jartzeko, eduki behar dituzu aurretik deskantxu egun batzuk, eta ja behin deskantzatuta karo, baina, imaginatu da, aste bete aurri gabe. Lehenengo 2 egunak pasatzen dituzu zerri egiten, eta gero ja 3. eguan hastentzea gauzak egiten. Orduan, hola da. Umea daukazunetik egin dituzu zerbait musikakin lotutako zerbait. Bai, egin dut. Bai, egin dut. Baina igual izan dira garaiak ez nukanak beste lan bat, eta orduan egin nezake nolabait denbora hori atera, ez? Egin nuen orkestraren kontzertu hori, aurrak urte bete zeukan, oso estresante izan zen, ere. Bai. Eta egin dut dantza ikuskizun bateko musika eta esan dut, baina ja lana dakatenean, ja ezin dut ezer egin. Orduan nola garaika egiten dut lana, musikaz aparte, hori. Eta nola konpaginatzen zu lana eta umea. Aldan modun. Aldan modun. Ba, eta Aiton Amonak hor daude, eta ere bai, eta... Doia bukatzen gaude, baina nire nuke bukatu nahi jakin gabe. Eske akatuko jazu, baina, bueno... Ez akatuko. Igualo. Zenturia, zuge gezkak mundu honetan, zer kentzen dizu loa. Nahiz eta lo egitea gustatzen zaizun. Ba, egia esan, sinzeroki, loak entzen didaten gauzak oso egoistak eta egozentrikoak dira. Bai. Bai. Ke fuerte, Izaterako? Arazo personalak, interpersonalak eta holako, oso ni. Oso ni. Bueno, bai. Eta mundua kezkatzen dit, baina ez dit loak entzen. Soy egoista, egocentrika. Bueno, baina, hori da igual pixka lehenengo gure alako. Eta gero besteak, ez? Bai, nik imaginatzen dut oso humanoa dela, ez? Bai. Baina, egia da, galdera hori entzuterakoan esaten dut, Palestinakoak loak entzen dit, desgraziaz ez, lo sako iten dut. Bestelako arazo... Eta gainean ikuste ezin dugu beste agazoetaz kezkatu, hemengo agazoetaz kezkatzen ez bagea, Ezakit zein dan prioridadea. Nire bizitzan ditut prioridadeak aldakorrak. Beste momentu batzutan igual izan da gai soziala prioridadean ere, ezako mugimendu sozialetan egon naizelako edo, eta orduan, ez zian loak entzen, baina igual oso hortzaude ez, eta zu mimetizatzen zea arazo sozialekin, ezakit, segun, eta, bai,
ez dakit. Segun momentuak eta momentu enten gehiago dira nire mierda personalak. Nire mierda personalak. Ay, tío. Así que no tengo nada místico. Yo creo que Vaya. resulta no estaba. Baina, holako gea, eta holako gea lako idoia, benetan, eta bihotzez eskerrak hemen adrezkezun etortzea gaitek. Ez, bai, placer bat izan da, bai. Super gustua egona. Eta bigarreko diego, agur bat gure ikusilei. Bai. Agur! Aia.